zitzaion. Hori bai, afari eder, eta ardo gorriz ondo hornitutako afari baten ostean. Iñaki kontatu dela zera, benetan bizitzen jakin eban Iparragirrek. Eta gaur omentzen ari gara Iparragirre. Eta nik omendu gura dut gure bigarren Iparragirre. Ontxe urte bete bizitzei unileakun Martin Etxebarria egin zeban gure ikuskizunean Iparragirren bizitza. Aurkeztu da. Nik ez dakit destinoa idatzia dagoen, edo ez dakit hori iruita zazpi urteekin, honek ezeukan ja, profezia botata. Martin Iparragirre bera zan. Hau da, gu casting bat egiten gondenean, Iparragirre nork egingo, etorri ziren aktore profesionalak etorri ziren, eta Martin etorri zenean, Martin zen Igor Estarrala, ezen profesionala, da janik Iparragirre bera ikusi neban han, aurrean, eta sekulako aktorea benetan. Iaz, bizi baten, bizi bat eukan, eta Bernardoren hile egin zen, gazterik, eta 6 bat urte, eta bera zen Bilboko ospitalean, eta ni joan zen bisita egitera, uste dut azken bisita nehori izan zela, eta azken hitzak bai. Eskutik, harrapatu nion, Martini, eta esan nion, ze Martin, ze moduz, bera ja beste mundu hortan egoan, Iparragirrekin. Eta bere azken hitzak, mundu honetako azken hitzak ziren, noiz inguiun urrengo Iparragirre teatroa, izin guiun alizua zangaraiaki, txorikan egaz, eta polane, baka honaretxe noiz inguiun hile hitzan. Koño, hiltzeko benetan mudriko berik ez dago, ez? Iparragirre afari baten ostean, ez? Bapo, ondoren, eta Martin, Iparragirre nahidean hiltzan, eta nik hori gogoan daukat, eta benetan barruan daukat, eta Iparragirre kantatzen duan gogotxean, ez Iparragirre bakarrik, gure bigarren Iparragirre Martin, nahi hori omendu, ez? Eta amaitzeko, posik amaitzeko, nik uste dano kantatzera goaz kantu hau, kantua oso jai kantua da, eta giro derren amaitzeko, azken baten esan dugu Iparragirrek bizitzen baikian, berak esaten eban ondo bizitzeko 3 gauzen ardila, goizean karnizeroekin, oso ondo ezera, hermosa, gero karramateroa zan orduko tasista edo, anebili eta azkenik orduko jauntxoekin afaldu, eta jauntxoak badauka alabader bat, eraekin, kuruketxo bat egin. Hori ziren Iparragirren filosofia, edo. Garo, antitetikoa da, Douglasek izaten eban, Euskaldun antitetikoa, Euskaldun tipikoa ez da hori, langileak, zendik Amerikitara joan zirenak ere, oso langileak, eta Iparragirre tunante bat, arlote bat, askorentzat golfo bat, baina nahi lagun batek esaten da, nork sortu zuen hemen atos horrez, lade garaian, nirk ez daki. Baina piano gaietan bada eskuadro batzuk adibidez guriri, golfo batek, eta gira, golfoa historia egiten da, Iparragirre ere, golfo bat zen eta historia geratu da. Orduan, nik uste dut Euskal Herriak ere, oitu barko gendukela probat, gure seriotasunetik segi, baina Iñaki daukan piper hori, horrekin bizitzen eta hori iteratzen. Nik gaur deskubritu beste gauza bat, ez gidoilari bakarrik, aktore ere urrengo pelikularako, zera kontratatua dagoela, ja. Viva Rioja, viva la farra,
egizu eta behitzeko sasioak da hozena. Baten batzuk atletik ikustera joango direlakoan edo. Amaitzeko, lehen pentsatu dugu, bere metafora bat egintuko dugu, beste metaforatxo bat, horretan ere, ona da, gure Iñaki, eta kantatzen dago garela. Bai? Bueno, nik ez dakit gogokoan ziparregi kantu dela ditu, baina gogokoen zer duzuen bere kantuetatik. Trapu zarra, venga. Iñaki. Trapero, trapua! Egun trapu biltzen, trapea dantza bertzen, beti hori-horian, denu basatzen. Eta goizean goiz, kalderan irten da, rogoxoan daudena, esnatzen dira. Trapero, trapu zarra! Josak